autoa, kotxea matxuratzen zaigunean, mekanikariari deitzen diogun moduan, edo buruko mina dugunean, medikoaren gana jotzen dugun moduan, zergatik ez egin galdera psikologo bati animoz ez pagaude ongi, ez pagara ongi sentitzen, edo gure harremanetan arazoren badagoela ikusten baldin badugu? Bueno, Aitor Aritzeta psikologia irakasle da Euskal Herriko Unibertsitatean eta denboraldi berri honetan, astero etorriko da, gurekin berriketan egitera. Aitor, ongi etorri. Eskerrik asko, Manu. Nik uste psikologoaren premia beti dagoela, baina igual pandemia honek areagotu egin du premia hori, ezta? Dudari gabe. Orain dela urte batzuk, estatu batuetan oso garbi adierazten zuten, psikologa, medikoa bezain beste behar genituzkela, eta jendea oso ohitura bezala sartu du bere bizitzan psikologo baten gana joatea, astero edo amabostean behin. Zoritxarrez, geure kontu honetan psikologo baten gana joatea, ez da osasun publikoan, sartzen. Baina tira, pausoak beharko genituzken horrebide horretan. Bai, guke aurten, hemen Euskal Herratian, Faktorian, denboraldi honetan egingo duguna da, ez gara joango gu konsultara, psikologoaren konsultara, psikologoa bera izango da guregan etorriko dena, eta astero bazarbetik hasiko dugu berarekin, eta izango duzu Aitorri galderak egiteko modua, galderak, edo gogoetak plazaratzeko modua, bueno, hori azalduko dugu gero, ze kanal dauden gurekin harremanetan jartzeko. Eta aurreratuko dizuet, Aitorrek astero etxeko lan bat jarriko digula. Etxean egiteko lan bat jarriko digula. Erresa, inor ez da ila larritu, Baina, etxeko lan horrek aukera emango digu pixkat gogoeta egiteko gure eguneroko bizimoduaz, ezta? Aitor, zergatik ez gara hasten hilabete hauetan askotan entzun dugun konzeptu bat definitzetik, neke pandemikoa asko hitz egin da. Konzeptu horretaz, zer da neke pandemikoa, Aitor? Neke pandemikoa ondo ulertu dezagun da desoreka bat. Gizaki oro daukagun energiko puru bat, segun nola egiten dugun gaixotasuna daukagun edo ez, nola elikatzen garen, kirola egiten dugun edo ez, gure adinaren arabera, baina energiko puru bat daukegu. Eta orduan, egunero tensio bati aurre egin behar diogu, lanea joten garenean, edo etxeko araza ditugunean, edo pandemia garaian gaudenean tensio bati aurre egin behar diogu. Desoreka bada, gure energia gastatzen danean, tensio horri ezin diogunean aurre gehiago egin, nekea etortzen zaigu, ez? Lanean askotan hitz egiten da, ez? Erredurataz, lanera jotzen zanean, eta egunero presio handia daukazu, estresa handia daukazu, zure gorputza, zure energia gastatu egiten da, eta puskatu itezea pixka bat, ez? Kasu honetan, gizarte mailan hori gertatzen ari zaigu, gertatzen zaigu, ez gertatu zen, bere garaian, itxialdi ostean, neke pandemikoaren sintomatologia asko agertzen zen, ez? Eta orduan, desoreka hori gertatzen danean, etortzen dira, ondorio, batzutan, kaskarra, ezin duzu lorik ondo egin, bere ala larritzen zara, gero, babes neurriak, lasaitzen dituzu, naskatuta zaude, eta orduan, horrek ekartzen ditu gero, beste kalte batzuk. Orain, ze esango zenuke, ze fasetan gaudela esango zenuke, orain, jende gehienak, edo gizartearen zati handi batek txerto hartu du, lasaiago gaude, oraindik ere ospitaletan badago jendea, eta ziuetan ere baina jende orain lasaiago dago, orokorrean, ez da? Pandemia guztien prozesuetatik bezala, honetatik bere prozesua ditu, eta orain gauden prozesuan da, nire ustez, ikuspegi sozial batetik, ari gara pixkanaka egokitzen, ari gara normaltzen virusaren presentzia gure bizitzetan. Ez ustekoa izan zen, kalte oso larriak eragin zituen, eta orain ari gara ulertzen, hau etzala izan hilabete bateko kontua, hau etzala izan gripe tonto bat, baina ari gara ulertzen ere, denboran zehar, gripe bat bezala, beste virus bat bezala, gure bizitzaren parte izango dela, eta horikin bizitzen ikasi behar dugula. Eta zentzu horretan horrekatzen ari gara. Babes neurria jarraitu behar dugu hartzen, baina aldi berean ohitzen ari gara. Gero burmuinak behar dulako ohitzea horrelako egoera bat. Nola funtzionatzen du beldurraren mekanismoak? Lehendabiziko momentuan, virus agertu zenean, ikusi genuenean, zenbat gaixo zeuden, zenbat lagun hiltzen ari ziren, etxean egotera behartu gintuztenean, beldurtu egin ginen, baina beldur hori joan da pixka bat leuntzen, lausotzen, ez da? Beldurran lehenik eta behin, ulertu behar dugu dela beti ere, mehatxu baten pertzepzioa. Orduan beldurra aktibatzen da, mehatxatuta sentitzen zara. Normalean, mehatxu hori bada ez jakina, ez baduzu ezagutzen, ez duzu sekula bizi, orduan beldurra handiago izaten da. Ja gero badago mekanismo bat, beldurrarekin topo egiten duzunean, adibidez, ni neu,
COVID-a pasatan nago, eta inguruan izan ditut lagunak ere pasa dituztenak, bazoaz pixkanaka etxekotasuna sentitzen horrekin. Orduan, beldurra guztiak bezala saiatu behar gara aurre egiten, ez? Eta errealitaterekin topo egiten zarenean, orduan beldurra joten da pixkat jeisten, eta zure burmuinean gertatzen da egokitze oitze mekanismo bat. Ezin dugu egon denbora guztian birusari buruz pentsatzen, bestela larritasunarekin biziko ginake, ezin dugu pentsatzen, ezin gara egunero pentsatzen hil egingo garela, bestela larritasunez biziko ginake. Ez ginateke etxetik aterako. Ez ginateke etxetik aterako. Eta hori da pertsona batzuek gertatu zaiena, larritasun orokortu batzuk aktibatu dira, porque pertsona batu bizi izan dute virusa oso barrun eta ezin izan dute burutik kendu. Orduan, baina naturaltasunez pertsonak egiten duguna da, mehatxugarria den estimulu bati, aurrena, ezin badugu ekiditu, ze virusa batutan agertzen zaigu, aurre egiten diozu, kontaktu egiten duzu, informatzen zara, tensio hori beldurra jaisten da, eta gero zure burmuina beste guztia egiten du. Egokitzen joten zara pixkanaka, eta normaltasunaren parte. Orokorrean denok lasaiago gaude, eta normala da, txerto hartu dugulako, eta saiatu gara gure eguneroko bizimodura bueltatzen, lehen egiten dituen gauzak egitera bueltatzen, baina badira, persona batzuk oraindik ere kezka handia daukatenak eta beldurra handia daukatenak, orain dela gutxi ezagun bat ikusi nuen, eta, nahiz eta txerto hartuta daukan, ez du kentzen sekula musuka ezertarako, nahiz eta traza batean egon, gainera musukorik gogorrenak erabiltzen ditu, eta kezka hori dauka. Bai, beldurraren mekanismoa dauka, bere arriskoa gure burua babesteko oso ona da, beldurra sentitzea, baino gauza guztia bezala bere neurrian sentitu behar duzu. Beldurra irrazionala denean, edo gehiegizkoa denean blokeatuko zaitu. Eta orduan egiten zuna da, hartzen dituzun babes neurriak, gehiegizkoak izanik zure bizitza blokeatu egin dezake, eta harremana galdu ditzazkezu. Eta baita ere, bestakit, bikote harremanak, edo lagunak, edo beste ikuspegi daukaten pertsonekin, ja ezintzara berdin harreman du. Eta hor aktibatu dira larritasun sentimendu oso. Eta nola atera hortik, nola kendu pertsona horri gehiegizko beldur hori, ez? Bueno, fobia guztiak bezala tratatzen diren bezala ez? Hor ezinbestekoa da, pertsona horrek hasten bada sentitzen, hartzen dituen babes neurriak bere egunerokotasunean kaltetzen baldin badiote, gehiago sufritzen du, geroz eta bakardade handiago sentitzen du, geroz eta okerrago dago, orduan desoreka hori landu beharra dago. Eta askotan modu razionale batean landu dezakezu, badaude teknika batzuk hori lantzeko, eta informazio zuzena ematen, batzutan egiten dena da, hartzen duzu informazio bat, eta ez duzu sinisten, ez? Eta sortzen zara olako paranoia bat, pentsatuz gauzak ez direla diren bezala, edo konspirazio bat dagoela, eta orduan oso importantea da pertsona horiei, tratamendu baten bitartez, benetan informazio egokia eta zuzena ematea, Bai. Bueno, ari gara Aitor Aritzetarekin hizketan, eta jakina gauza asko aztertu litezke, gauza asko pasatu zaizkigulako, eta momentu gogorrak izan dira, jendea hilere egin da, pensa ez, pandemia garai honetan, batzuk COVID-agatik, eta beste batzuk beste arrazoi batzuengatik, eta beti pasatzen da, beti esaten da, heriotza bat dagoenean dolu bat pasa beharra dagoela. Eta COVID garaian jakina zailago gertatu da dolu hori egitea, ez da, Aitor? Bai. Hori nik uste dute askotan ez dela behar bezala tratatu eta galera bat, ez? Maitu dugun pertsona bat galtzen dugunean, dolu prozesu bat pasatzea ezinbestekoa da berriro osasun mentala eta bizitzari aurre egiten jarraitzeko baliabideak eduki dezagun, ez? Eta fase horiek oso argi daude jarrita, ez? Eta ikertuta. Ze gertatu zaigu, fase horietan, COVID egoera egindu nahi izan da, oztopo batzuk ipini, ez? Fase horietan ezinbestekoa da, maite duzun pertsona, dakizunean hilingo dela, tarte bat eduki dezazun, agurtzeko, esateko gauzak esateko, pertsona hori ere aukera eduki dezan, ez? Sentitzen duena, edo ezer ez dezala barruan gorde, komunikazio hori oso ona izaten da gero, juten danean, duelo prozesu bat egoki egiteko. COVID garaian, pertsona asko geratu dira espazio hori gabe, bapatekotasunean gertatu da. Ezin zuten joan ospitalera, beraien senideak agurtzera, eta senideak bakarrik hil dira. Claro, eta hori da, pertsona bat hil behar denen, pentsa, ez? Bakarde sentimendu hori sentitzea barruan, izan dezakeen sufrimendu maila handiena da, eta ezin agurtzea, maite dituzun pertsonen gandik, pentsa zazu, ez? Zenolako sufrimendua. Zentzu horretan ikuspegi etiko eta moral batetik ikuste
errepasatu beharko litzatekeela nola kudeatu izan den egoera hau, ez? Eta espazio hori eman ez izana ekarri du ere duelu prozesu asko desegoki garatzea, eta oraindik orain ja gaindituta egon beharko ziren duelu prozesu batzuk ataskatuta handikan egotea, eta familikide batzuk handikan sufritzen egotea egoera eta galera horrengatik, ez? Nik uste izan dugun esperientzia bai ospitaletan, bai zaharretxeetan, eta balio beharko ligukela bere hausnarketa bat egiteko, eta benetan garrantzia emateko agurra prozesuak nola lantzen diren. Porque ez da bakarrik maite duzun pertsona galtzen duzula, baizik eta ondoren zure bizitza berreraiki behar duzula. Hori da importantena. Eta pandemiaren eraginez, ospitalera joan ezinik, agur hori benetan egiteko modurik izan ez duenak, orain zer egin dezake, Aitor? Orain hori nola konponduko duzu? Bueno, hori zaila da. Ze azkenean ezin izan baduzu agurtu, azkenean behar dezuna da, hori landu beharko duzu beste modu batean, polikiago, prozesua luzeagoa izango da, azkenean joan den pertsonaren oroimen hori, ez? Duelu prozesu bat amaitzen da, benetan onarpen hori sentitzen duzunean, ez? Galera hori maite duzun pertsona hori gogoratzen duzunean, ekartzen duzunean, zure bizitza parte badauke, eta ez dizu blokeatzen, ez dizu, horrelako min sakon bat sortzen blokeatzen zaituena, ez? Eta guendik pertsona batzuk hori egin dutena batzuk izan da, ukatu, ez sufritzeko, eta deno dakigu, sufrimendu bat ukatzen duzunean, modu batean edo bestean agertzen da. Agertu daiteke larritasun moduan, lo galera bezala, edo gaixotasun fisiko bezala, ez? Ateratzen edo lantzen ez diren emozio guztia bezala, eta orain, hori bizi izan duten pertsonak, guk ekarrizketatu genituen batzuk, eta esaten ziguten, kostatzen zitzaiela, baina ari zirela lantzen pixkanaka, eta maitasun ez da poliki, inbarreko lana da, bai. Bai, alde dago hori ez, norbait hil balima zaizu aurretik ura agurtzeko modua izatea, eta behin hil ondoren ere oso lagungarri izaten da jendearen elkartasuna, jendearen berotasuna, eta hori, orain ja normalizatzen ari zaigu, eta ja hiletetara joan gaitezke, eta tanatoriora, baina hori egin ezinik egon ginen momentuak ere egon ziren, Aitor? Dudari gabe. Eta hor oso importantea norbait hiltzen zaizunean, jendeak ematen dizun elkartasuna da, horrek izugarri balio du. Izugarri balio du, eta gainera osasun mentalarako eta duelo prozesorako ezinbesteko gauza bada. Azkenean sentitzen zara babestuta, sentitzen zara maitatuta, galdu duzun pertsona ere leku bat dauka besten bihotzetan, eta sufrimendua partekatua denean beti txikiagoa da. Gainera, bai depresio goratan, bai beste sufrimendu maila askotan erabiltzen da, talde terapia, eta talde terapia erabiltzen dira sufrimendu hie pertsona partekatu dezaten eta barruan hainbeste geratu ez dadin. Bai. Hain nintzen pensatzen, batez ere hitz egin dugu eriotzari buruz, tamalez eriotza oso presente egon da, COVID-aren ondorioz, baina beste hainbat elementu ere badaude, aztertu litezkenak, eta, adibidez horre COVID-ak modu desberdinen eragin dio adin talde bakoitzari, aurrek modu batean bizi izan dute, gaztek beste modu batean. Adibidez, aurrei buruz, Aitor, zer esango zenuke, lehendabiziko impresio batean? Lehenengo impresio, ikerketa batzuk azterturik esaten zuten aurrek, osain pentsatzea aurrezkuntzan dauden aurre horiek, beraien emozio identifikazio prozesuan, musukoaren gatik, zaitasun gehiago izaten ari zirela, ez? Eskola giroa ere pixkat arrotzago sentitzen zutela, estres maila handiago sentitzen zutela, edo tutorearekin, edo irakaslearekin, ez? Harreman hori pixkat urrunago. Musuko erabiltzagatik, Aitor? Bai, kontuan hartu behar dugu, guk emozioak identifikatzen ditugula aurpegiaren espresio gatio ere, ez bakarrik ahots tono edo gorputzaren gatik, baizik eta aurpegi espresioaren gatik, eta gure emozio oinarrizkoak, tristura, poza, serrea, aurpegian ikusten dugula. Eta, karo, komunikazio prozesu horretan aurre batzutan geratzen ziren, pixkat, ez tekitela oso ondo gertatzen ari zen, ez? Eta beraien arteko interakzioa ere, pixkat kaltetuta edo gertatu izan dela musukaren erabilaren gatik, ez? Hori alde batetik. Eta gero beste alde batetik, bai esan beharra dago, aurrek eta gizaki orok daukagu neuroplastizitate oso handia, ez? Eta orduan, badakigu ez duela inolako kalterik. Zer da neuroplastizitatea? Gaitasuna burmuinarena, galera bat izan baduzu zure garapenaren prozesuan, bai, emozioaren identifikazioan, edo hizkuntzaren garapenean, edo, zure burmuinaren gaitasuna hori berriro ere beranduago hartzeko eta egokitzeko baldintza edo gora desberdinei. Orduan, esan nahi nuna da, naiz eta aurrek
kaltetuta ikusi duten beraien emozioen identifikazio prozesua ez bada 3, 4, 5 urtekin aurrerago egingo dutela eta konpensatzen dutela ere etxean jasotzen duten interakzio emozional horrekin, ez? Bueno, gaurko hemen utziko dugu. Datorren astean segiko dugu, oraindik ere jakina oso presente egongo da COVID-a, eta hemen egongo da segurazki denbora askoan, naiz eta gaitza kontrolatua daukagun, gaitzaren ondorio psikologikoak hor geratuko dira. Eta hoiei nola aurre egin ikasiko dugu astez aste Aitor Aritzetaren eskutik. Bukatu horretik, lehen esan dugu, astero etxeko lan bat jarriko diguzula. Jarriko diezu entzulei. Inor ez da hila larritu, ez da ariketarik egin beharko, ez da ariketa matematiko bat egitea, edo... Ez, gainera etxerako lana beti izango du helburu garbi bat, da egin eta ondoren hobeto sentitzea, ez? Eta esatea, kontxo, hau ez nun pentsatzen, ez? Horrela zanik. Eta orduan, aste honetako etxerako lana oso simplea da, baina ondo ulertu beharra dago. Jakin behar dugu, daramagula milaka urte gizakiok estimulu mehatxagarriei arreta jarriz gure biziraupena mantentzeko. Eta ohituago gaude, egoera berdin batean, elementu negatiboi arreta jartzeko gaitasuna gehiago daukagulako eta ohituago gaudela elementu positiboi baino. Orduan, horrek badauka beste alde bat, alegia. Egun oso pasatzen dugula gure desgraziak kontatzen, bestei kontatzen, eta horri bueltak eman eta man. Bai, edo egun eder bat izan dugu, eta batean gauza txarra gertatzen da, eta eguna izan da, oso txarra, ez? Orduan, ohituegia gaude, eta gainera horrela ezitu izan digute, bez? Gaizki pentsatu eta asmatuko zu, eta gauza horiek, eta kontuz, eta barrez. Orduan batzutan, horrek ekartzen du ere, alperrik sufritzea, esan nahi dut, batzutan sortzen ditugu gure barruan beldurrak, eta mehatxuak existitzen ez direnak. Edo dauden beldurrak amplifikatu egiten ditugu. Orduan, psikologian, emozio horiek eta lantzeko, terapia reazionala erabiltzen dugu. Eta teknika asko erabiltzen du, baina bat oso simplea da. Bai. Eta da, pandemia garaian, noski denok sufritu izan ditugu egoera komplikatuak eta zailak. Orduan, egiten duguna da, alde batetik, azpimarratu egiten dugu gertatu zaizkigun gauza txarrak, baina ondoren, kontzientzia saiatzen hartzen gara, ze gauza onak ekarri diguten. Eta nik planteatuko nuke ondorengo ariketa. Pandemia garaian zehar, bizi izan dituzun egoera zailak onartu, eta aukeratu egoera bat. Zuretzako zaila izan dana, komplikatu eta hori onartu. Egia da, sufrimendua onartu behar dugu, eta dagoena onartu behar da. Baina ondoren, sufrimendu horren ostean, edo ondoren, edo horrengatik, edo errealitate hori gertatu dalako, ze beste gauza onak gertatu zaizkizu. Alegia. Pandemia egoeragatik, ezin izan naiz, edo ezin izan dut bidaiatu nahi nuen lekura. Baina, horri esker, aukera izan dut, ondoko eta hurbileko leku ederrak topatzeko. Edo ezagutzeko. Eta ariketa hori izango litzateke, onartu dezagun pandemiak ekarri dizkigun egoera komplikatuak, idatzi esaldi batean, eta bigarren parte izan dela, baina ze gauza onak ikusi dituzu zure buruan, ondorengoan edo gizartean. Bueno, erresa da. Esaldi bat. Astebeteko epea daukagu, idazteko. Gertatu zaigun gauza txar bat onartu, baina horren ondoan idatzi gauza on bat pasa zaiguna hilabete hauetan. Hori da. Oso ondo. Aitor Aritzeta datorren astean jarraituko dugu. Zoragarri.